Muskizera etorri gara eta herria beteta dago. Atzerretar piloarekin egin dugu topo eta hotelak bete-beteta daude. Izan ere hemen munduko mundoirin txapelketa ospatzen ari da, baina zer da mundoiringa? Disiplina bat da, itxesu obedientzize, saltoak eta atakeak eta horrelakoak. Eta zema denbora daramazu Robin ezitzen? Nik Robinegaz da dut urte bete, baina nire neskalagune egon da bost urte beragaz. Orduan meritua igual beria da. Bai, osoa, bai. Alt, oso ondo. Erabiltzen dituzun hitzak ez dira euskeraz. Ez, diz frantsesak. Frantsesa, baina, por ejemplo, geldi egoteko geldi esaten zate euskeraz. Eta dekot apurbet mezklau itxin dago, baina, bueno, gizenak itxin dabe dana frantses. Zergatik, hori? Pastor belga, frantzez. Zuk laizter daukazu zure txanda, hor pistan, 11 erditan, urduri altzaude. Ez. Robin urduri aldago, urduri jartzen da. Euskio, tranquilida, txakurre tranquilida. Bueno, sorte hon. Gero arte, aio. Mikel eta Robinen txanda iritsi da, lehiaketa hasi da eta hemen gauden zirkuito honetan Robinek froga desberdinak egin beharko ditu. Horietan garrantzitsuena Mikel erasotzaileengandik defendatzea. Opie. Robin, altxa. Robin, opie. Guazen, hori da. Ale? Salto! Bueno, badirudi, ez detela munduko txapelketan parte hartuko, baina behintzat oso ondo pasatugu hemen eta asko ikasi dugu. Hauxe da dena, Muskizik, Naiara Gago, Euskal Herria zuzenean. Hala!